Bueno, aizu eta idatzian dituzue, eskutitza idatzian dezue. Ta txintxo portatu altzate. Bueno, badakizue, gaur gabian, askarra jaldu, pijama jantzita goxo oia behar dezuela. Eta goxo lotan zautenian opari eder bat ekarriko izuela. Bai? Eta 2-3 urtekoak ja, opariaren trukea txupetea usten dugu. Bai? Baino, opariaren aurretik, beti bezala, otordu gautzi behar diguzue. Pixkat. Urdaiaztiko pixka bat, txorixo pixkat, ardo puntxa bate bai. Aztu gabe, Bestela, neka inakin, ezin iritzik biliko behar. Bueno, hainbeste jende ikusita, ezin digitugu ahaztu, urtero bezala, hemen ez direnak, bai, gaxo, edo lanian, edo kartzelan daudenak, gure gogoan daudela, eta hemen ikusi ditugula lehen bai lehen, urtero bezala, bale? Eta, agurtzeko, bai? Abestu egingo dugu. Ator bezala, bai? Venga, adesso noi. Urte berri honten nahi di, eta zoriontzu bizi denak.